Rubén López de Juan, Rubik Jokalaria, Esku Magikoa. Nor da hoberena? Bueno, txapeketa askotan lehenengo posizioa hartu dut, ba, kubo bakoitzetan, adibidez piramidean da triangelu moduko bat, eta eskuerguanan da beste kubo arraro bat, forma ezberdinak hartzen dituena, baina Espainiako txapeketetan ez dut postu onak hartu. Frikia edo izarra? Hasieran ba bai dela gauza bitxi bat, gero ba ohitura hartzen dutezuk kuboak egiten ikustean. Denbora osoan kuboak egiten dituzulako. Kirol mentala edo fisikoa? Ba, kuboak egitea bai, bai erlasatzea laguntzen duela. Hori mugitzea, ba asko laguntzen zaitu, asko. Ere, trebetasun fisikoaren txat, jende autista badaukatela zaitasunak bere eskuak mugitzeko. Kuboa erabili dute hau hobetzeko. Kuboa metafora moduan hartu alduzula, beste gauza batzuk apurtu behar dituzu gero guztia ebazteko. Eta hori ba, filosofia moduan hartzea ba, kuboan basatuta dago. Niretzat bai intuizio bat garatzen duzula kuboarekin, oso erreminta garantitzua da uste dut, ba, horrela ba, denbora pasatzeko. Eta nola doa entrenamendua? Entrenamendua ba, ezartzea oso importantea. Badago jendea bakari praktikatzen duela ba, nahi duenean, baina gora heltzeko, bada importantea ba, zeure hiru edo lau ordu egun osoan. Matematika ikasten, ba, bai aurkitzen dituzula ba, estrukturak, egitura bereziak ba, kuboan ikusi aldituzuna hau hori komutadoreak, konjugatuak eta gauza horiek erabilgarriak direla. Akaso superheroi bat zara? Lehiaketak oso nekatuak dira, bai. Larunbatak 12 ordu 12 ordu dira. Ez zaude denbora guztian kuak egiten, ia ariketa fisikoa baina nekatuago da. Bai, bakoitzak bere rutina daukala. Ni ondo jesartzen naiz, arnasketa ariketak egiten ditut, pizka bat berotu beste kubo batekin. Hori oso importantea da. Ba, nik aldaketa bat nabarmendu dut. Egia da, gimnasiora eta ariketa fisikoa nire bizitzen sartu dudanen momentuan. Ze droga erabiltzen duzu? Bai, txapelketaren zehar, ba, bai kafea hartzen dut beti, pizka bat esnatuago egoteko. Azkenean, ba, erabaki azkarrak eta zuzenak egin behar ditut, eta oso garantizua da, ba, elikadura txarra ez hartzea. Niri bai gustatuko litzaidake ba, aukera osasuntzuagoak izatea txapelketen zehar. Bai, beti zertzo bai eramaten dut etxetik, ba, fruta bat edo, bueno, agian txokolatezko barrita bat edo proteinazko suplemento bat edo momentu batetik bestera txartu ez egotzeko.